Arratsaldeon burlatakideok. Gaur burlatan inauteriak ospatzen ditugu. Bertan, Martingala festan, joasikeroa, musinariak eta zorrotzak topatuko ditugu. Beraien atzetik joanen gara ea zer egiten duten ikustera. Musinariak negar malkoan egoten dira, arratsalde guztia. Joasikeroak berriz, beraien ezkila eta erratzekin burlatako kaleak hartuko dituzte. Eta zorrotza berriz, gaur Lukas Daierbe epaituko dute. Guazenea, zer dioten gure gaurko protagonistak. Espetu bizko! Epa, arratsaldeon! Hemen dugu burlatako joasikero bat, eta kontatuko digu, zer moduz pasatzen duzu Martingalan? Atzo egon zinen hemen? Oso ongi, bai, atzo egon ditzen hemen, dantzatzen eta hemen... Bai, nolakoa da dantza? Nolakoa da? Nolakoa da? Bai, zer dauka berezia? Zer dauka dantzak? Bai, zergatik eramaten duzu? Zer duzu eskuan? Nik? Erratza, izatza ertendan ere herrian. Ah, bai? Bai. Zertarako erabiltzen duzu erratza? Gaur? Jotzeko, ez? Bai. Eta nor joko duzu gaur? Lukas Daierbe, sorgin bat. Zergatik bada? Zergatik? Sorginkeriek egiten zituelako, ez? Ah, bai. Eta gaur zer gertatuko da berarekin? Gaur atzo harrapatu zuten, ez? Eta gaur inen dute erre. Gabon! Kaixo! Hemen dugu Martingalako gaitero bat, eta kontatuko digu pixka bat, zertan datza musika, nola ikusten duzu jaia, zer diozu Martingalari buruz? Bueno, egia esan oso polita da, oso parte hartzailea, eta, herriko jende guztia etortzen da, eta, kanta, zer esan kantari buruz, baituela atal desberdin batzuk, badauka bals moduko dantza bat, gero jota, eta, jendea txatxoz jantzen da, eta txatxoz jantzita daudenek egiten dute dantza. Jende asko hartzen du parte, egia zen. Aha, oso ongi. Mil esker, Gero arte, aio. Nor kontatuko dit, zertan datza zuen trajeak, zer dara mate, Kampanilla, eskilak. Bai, eskilak. Eta koloredunak dira. Koloredunak. Eta eskuetan zer eramaten duzue? Erratza. Baina erratza. Eramaten da. Eta batzutan pandereta. Bai. Osatzen dara mama. Eta erratza zertarako erabiltzen da? Jendea jotzeko. Jendea jotzeko zergatik? Lukas irikatzeko. Lukas irikatzeko? Jendea irikatzeko. Nor da Lukas? Burlatako pertsonai bat. Atarrabiako. Eta zer, atarrabiakoa? Bai. Bai, atarrabiakoa. Atarrabiakoa da? Eta zergatik jotzen duzue Lukas? Burlatako batzuei engainitu zielako. Ah, bai, Zirikatu. Eta gaur zer gertatuko da Lukasekin? Erreko zela. Eta epaitu. Epaitu? Ara, ez duzue uste zigorra handia dela hori? Ez merezita. Ai, ama! Zer duzue, musinaria? Ixo, mesedez, lasai egon. Zer gertatu da Lukasekin? Atxilotu, peleten edutela! Gaur Lukas epaituko dugu. Oso gaizteoa izan delako, burlatako jendearekin. Lukas Daierbe zutara! Aizu! Zergatik zutara Lukas Daierbe? Aiztoa delako! Zergatik? Txakurburu, akerburu!
Zer egin du ba? Bai, erruduna da. Botatzen diegu hemen gertatu diren gaiztakeri guztien errua. Berari, bai, noski. Ez duzu uste zigor haundiegia dela? Nahiko zorrotza? Sentitzen dugu, inoteak horrela dira. Norbaitek ordaindu behar du, berari dagoki oraingoan. Kaixo Joaski, zero! Kaixo? Zer moduz? Ongi. Oso ongi. Zer zaude hemen? Konta idazu, zer da martingala? Begira, inauterietako jaia da martingala. Bai. Eta dantzatzera eta Lukas Aierberi laguntzera etorri gara. Aha, zer gertatuko da gaur? Martingalako dantza berezi bat dagoena. Nolakoa da dantza? Bueno, pauso batzuk oso errexak, tartean jota bat, tartean baitare baltza pixka bat, eta 3 buelta ematen direna oso errexak. Aha. Oso ongi pasa, Vale, mire esker, zure bai. Disfrutatu, aio! Zer moduz? Nekatua. Esplikatuko diguzu nor den Lukas Aierbe? Zen brujo bat burlatan bizitzela eta pozitzen zuen jendea estafatzen zuen pozoin txarrekin. Ordaintzen zieten ez eta esaten ziren, zendatuko dela eta orduan kentzen ziren dirua eta ez zuen ezer sendatzen. Aha. Hori da. Eta horregatik epaitu egin dute gaur. Epaite dute eta erre dute. Zorginei bezala erretzen zieten. Eta orduan berari ere. Eta martingalaren dantza badakizu nondik datorren? Hau da, larratantzako taldetik sortu zen martingala, ez? Orain dela 25 urte sortu zen, eta izan zen, larratantzari taldea sortu zuena pizkat martingala. Berak asmatu zuten beraiek dantza eta dena. Kotatzen diguzuku martingalaz? Argazki asko atera dituzu? Normalki urtero etortzen naiz argazkiak ateratzeko, zeren gero azilarko aldizkarian sartzen dituzte eta gero norbaitek eskatzen dit argazkiak eta ni bidaltzen dizkio. Lukas Aierbe jada zigortu, epaitu eta erre egin dute. Gaurko amaitu dugu, hurrengor arte ongi izan eta euskaraz bizi. Mila esker. Aio!